Aranzadi elkartea gerra zibilaren garaiko beste pasarte bat ari da lurpetik ateratzen. Urduñan frankistek ipinitako kontzentrazio eremuaren eta espetxe nagusiaren historia beltza. 225 preso inguru hil ziren 1937tik 41 eta gutxienez 14 aztarnak aurkitu dituzte bertako hilerrian. Zerraldoetan daude sartuta, banan-banan, hildakoak, eta orduan bi hileretan daude kokatuak. Pako Etxeberria Euskal Herriko Unibertsitateko forensea tokian da aztarnak biltzen gero laborategian aztertzeko. No es lo mismo que una fosa común donde los restos están amontonados y entonces... Ilobi komun batean lanean ibiltzea baino errazagoa da kasu honetan indusketak egitea, gorpuak banan-banan eta ordenatuta daudelako. Ez zituzten fusilatu, gehienak gaixotasunek jota edo gosez hil ziren. Egoera tamalgarrian zeuden, gosez, miseria hutsean, ez zokaten zer janik, zer jantzirik, hotzez, gainera makilakadaz ere hil zituzten askotan. Urduñako kontzentrazio eremua herriaren erdi-erdian jesuiten ikastetxea izandakoan zabaldu zuten frankistek eta gerra bukatzean espetxe bihurtu zuten, 50.000 preso izan ziren bertan esklabo lanak egitera behartuta. Gaur egiten ari dena nahiko simbolikoa izango da, ez? Baina balioko du batez ere egia azaleratzeko eta bertan duen pertsonei berriz ere duintasuna itzultzeko, ez?